Gaur egun, beraz, gaur eguneko prentsaurreko hau, zuzendua da Tolosan urriaren 6an, iraganen den iheslarien eta deportatuen egunaren kari, edo horren izenera. Beraz, aurten lehen aldiz egingo da Hego Euskal Herrian, deportatuen eta iheslarien etxeratxe prozesua bultzatzen ari garelako. Urriaren 6an Tolosan izango da, Josi Zabala eta Josean Lasaren bahiketaren 35. urteurrena gogora ekarriz. Errelatoaz, gatazkaren bortizkeriaz, eta abarrez, hainbeste hitz egiten den garai honetan, gehienetan ahaztu egiten da estatuek erabilitako violentzia. Eta bereziki estatu terrorismoa. Iheslarien eta deportatuen egunean, gerra zikinak espazio berezia izango du. Elkar bizitzaz ere asko hitz egiten da. Sarri, bizikidetza horrek behar dituen osagaiez hitz egiten denean, iheslari eta deportatuak ahaztuta gelditzen dira. Iheslariez eta deportatuez hitz egiten dugunean, zertaz ari gara. Momentu honetan, 70 inguru dira munduan zehar bizi diren euskal iheslariak. Horietatik, 14 deportazioan egoeran daude. Kuba, Venezuela, Cabo Verde eta Sao Tomen. Hau da mahai gainean dugun konpontzeko egoera. Euskal Herrian iheslarien inguru sozial eta politikoan ere, oso zabalduta dago iheslaria errepresiotik ihes egitea lortu duen pertsona dela. Baina hori ez da horrela. Hona hemen errealitate hori frogatzen duten datu objektibo batzuk. 2005 izan dira, 60 hamarkadatik ona, arrazoi politiko errepresiboengatik ihes egin behar izan duten euskaldunak. Eta beti errepresio izan da gainean izan duten mehatxua. Esilioa etengabeko ihesaldia da. 274 izan dira estradizio edo euroagindu bitartez Espainiaratuak. 384 izan dira hirugarren herrialdeteko poliziek Espainiar poliziei entregatuak. Asko eta asko torturatu egin dituzte. 74 izan dira Afrika eta Amerikako herrialdetan deportaziora kondenatuak. 74. Hau, inongo oinarri juridiko eta legalik ez duen kondena bat da. Iheslariari defentsarako inongo aukerarik eman gabe. 84 dira esilio eta deportazioan hildakoak. Horietatik 27 gerra zikinaren ondorioz. Datuak esanguratsuak dira. Esilioa, eta zer esanik ez deportazioa, kondena bat izan dira eta dira Euskal Herritarrentzat. Eta hori da, elkar bizitza sano bat eraiki nahi badugu, gainditu beharreko errealitatea. Elkar bizitza normalizatzeko bidean, iheslari eta deportaturik gabeko Euskal Herria eraikizea ezinbestekoa da. Elkar bizitza horrek eskatzen duen markoak beste osai bat asko beharko ditu, baina hori gutxienez ezinbestekoa da. Iheslarien eta deportatuen eguneko helburua lortzeko, Euskal Herriko eragile politiko, sozial eta sindikalei dei bat egiten diegu. Elkar bizitza eraikitzeko bidean, iheslari eta deportatuen egoeraren konpoketan inplikatzeko deia. Denen artean adostutako bide horri bat egin behar dugu, eta adostasun horrek Euskal Herriko instituzioen sostengua ere behar du. Inplikazio horretarako gutxienezkoak, giza legezkoak eta urgentziezkoak diren neurri batzuk proposatzen dizkiegu. Gaurdanik martxan jartzeko aukera ematen dutenak. Lehenengoa. Audientzia nazionalari zuzendua. Iheslari eta deportatuen abokatuei
haien egoera juridikoaren inguruko informazioa ematea. Erregularizazio aukerak aztertzeko. Momentu honetan, Auzitegi Nazionalak ukatu egiten du informazio hori. Bigarrenak, Auzitegi Nazionalaren eta fiskaltzaren lotura da. Lotura du. Preskripzioaren kontaketa era natural batean egitea. Eta ez orain egiten duten bezala, preskripzioa modu artifizialean manipulatzea trikimailo juridikoak erabiliz. Iesa eta deportazioa bizi osorako kondena bihurtzeko asmoarekin. Hirugarrenak, estatuko eta nazioarteko legislazio eta jurisprudentzian oinarria du. Torturarekin kutsatutako dosier juridikoak bertan bera gelditzea. Laugarrena, inongo oinarri legal eta juridikorik ez duen deportazioaren kondena amaitutzat ematea. Eta bukatzeko, adin handia eta osasun arazo larriak dituzten iheslari eta deportatuak etxeratzea. Neurri horien aplikazioarekin, iheslari eta deportatuen 180 gutxienez etxera bueltatzeko aukera izango luke. Eta geldituko liratekeen iheslari eta deportatuentzako, gatazken konponbideetan oinarrizkoa den errealitatearen printzipioa aplikatzea eskatzen dugu. Konponbide garaia da. Elkarbizitza eraikitzeko garaia da. Elkarbizitzarako markoa denen artean eraiki behar dugu, eta denak eroso sentitzeko osagarriak behar ditugu. Honetan ados bagaude, ez da zaila izango bide horrori komun bat adostea. Jendarteari eta elkarlanerako deia egiten diogu, iheslarien eta deportatuen egunera begira. Jakin badakigu jendartearen implikazioa dela alderdi, sindikatu eta instituzioak mugiarazteko tresna eraginkorrena. Euskal jendartearen arnasa egonda beti gatazkaren konponbidean eman diren pauso eraginkorrenak bultzatzen. Horregatik, dei bat egiten diogu jendarteari elkar bizitza sano bat eraikitzeko bidean, iheslari eta deportatuen egoera konpontzeko dinamikan implikatzeko, alderdi eta instituzioen implikazioa lortzeko helburuarekin. Ara, pixkat, duden urriaren 6an, Tolosan izango den egunaren zentzua.